Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Aitor dezagun jainkoaren aurrean barkamen beharra dugula. Jesus jauna, biozurratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Cristo erruki. Jesus jauna, guralde otoiz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean harengo gogizonei. Hain ondi eta eder zaitugulako, gora zu, berenkatua zu, gor ezten zuri, hauspezagur, eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa aita naztiaduna, jauna seme bakar Jesucristo, jainko jauna jainkoaren bidotx aitaren semen, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri gogoikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin ezagun otoez. Hoi jainko, bihozgarri eta zintzuengan biziko zarela egin duzu. Zeure graziari esker, egin gaitzazu, zure bizileku izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Nahi baduzu, gordeko dituzu aginduak, eta zintzo beteko jaunaren nahia. Ark, sua eta ura jarri dizkitzu aurrean. Nora nahi, harak eraman dezakezu eskua. Bizia eta heriotza daude gizakiaren aurrean jarriak. Zer duen aukeratzen, uraxe emango zaio. Handia da, bai, jaunaren jakinduria. Handia da haren ahalmena eta dena ikusten du. Begigune diotenengan ditu jarriak begiak. Gizakiak egindako guztia ezagutzen du. Ez dio inori fedegabe izateko agindu. Ez da inori bekatu egiteko baimenik eman ere. Jaunak esana. Kanta jauna.
San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, jakinduria irakasten diogu guk kristau helduei. Baina jakinduria hori ez da mundu honetakoa. Ez da laster galduko diren mundu honetako agintariena ere. Guk jainkoaren jakinduria misteriotsua irakasten dugu. Hark eskutuan edukia eta betidanik gure aintzirako erabakia zeukana. Mundu honetako agintarietako inork ez du ezagutu jakinduria hori. Zeren ezagutu izan balute, ez baitzuten gurutziltzatuko jainkoaren aintza berekin zuen jauna. Baina Liburu Santuak dioen bezala, inork ikusi eta entzun ez duena gizakiari inoiz bururatu ezaiona, jainkoak bere maite dutenentzat prestaturik zeukana. Horixe agirtu digu jainkoak espirituaren bidez. Espirituak izan ere guztia aztertzen du, baina jainkoaren barrena ere. Jaunak esana. Aleluya. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Alde hartan, Jesusek esan zien ikaslei, ez uste izan Moisesen legea edota profeten esanak baztertzera etorria naizenik. Ez naiz baztertzera etorri, beren betera eramatera baizik. Benetan diotsuek, zerulurrek iraungo dute bitartean, legearen letrarik edo zeinurik txikienak ere, ez du baliorik galduko dena bete arte. Ara zer diotsuedan, jainkoaren nahia lege maisuek eta fariseuek baino hobeki betetzen ez baduzue, ez zarete sartuko zeruetako erreinuan. Entzuna duzue antzinakoei agindua. Ez hil inor, eta norbait hiltzen duena errudun izango da auzitegian. Nik ordea hau diotsuet. Bere senidearekin azerretzen dena erredun izango da auzitegian. Entzuna duzue antzinakoei agindua. Ez egin adulteriorik. Nik ordea hau diotsuet. Emakume bati irrikaz begiratzen dionak egin du jadanik adulterioa bere bihotzean. Entzuna duzu antzinakoei agindu zizaiena. Ez egin gezurrezko zinik eta bete jaunari egindako zinak. Nik ordea hau diotsuet. Ez egin inolako zinik. Zuek esan ezazue bai denean, eta ez denean. Gainerakoa gaiztoan gandik dator. Jaunak esana. Bizko bentu, Gaurko evangelioan, Jesusek bere irakaspenaren oinarrizko alderdi batzuk azpimarratzen dizkigu. Lehenik eta behin, legearen garrantzia. Jesus ez da legalista, fariseuen antzera, baina horrek ez du esan nahi legea beharrezkoa ez denik. Legea ona da, mesedegarria da, eta jainkoaren nahia adieratzen du. Baina legea zuzen ulertu behar dugu. Horregatik dio Jesusek legeari bere betetasuna ematera etorri dela. Ez kanpoko betetze hutsean gelditzeko, baizik eta bere sakoneko zentzura eramateko, hau da maitasunera. Bestalde, gaurko evangelioak barruko bat pekatu ez hitz egiten digu.
kanpotik ikusten ez diren baina gure bihotza zauritzen duten pekatu ez, gorrotoa, lujuria eta antzeko jarrerez. Jesusek gogoratzen digu ez dela nahikoa kanpotik zuzena agertzea, bihotza bera ere garbitu eta sendatu behar da. Barrutik hasten da benetako bihurtketa. Errespetua eta adizkiditzea ere apaitzen dizkigu. Hitzez, iraintzea eta anai arrebekin pakea ez bilatzea jainkoaren legearen aurkadoa. Benetako fedea ez da hitzetan bakarrik geratzen. Gure harremanetan agertzen da, maitasunean eta barkamenean. Eta azkenik, egiaren garrantzia. Zin egiten ibili gabe. Jesusek egia maitatzera eta egia esatera gonbidatzen gaitu. Garai batean esaten zen, euskaldunon hitzak kontratu idatziak baino gehiago balio zuela. Hori gauza ederra da, eta horixe nahi du Jesusek gugandik. Gure hitza egiazkoa eta fidagarria izatea. Gure bai izan dadila, eta gure ez. Senideok, jaunaren graziak eragin dezala guregan benetako aldaketa sakona. Ez soilik kanpoko praktiketan, baizik eta batez ere bihotzaren barrenean. Sinisten dut jaingoiko aita guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Ande Maria Virginiagandik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo, eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Jo dezagun zenideok, errukiaren jainkoaren gana eta ezka dezaiogun bere gogora bizitzeko indarra. Mundu guztiko pakearen alde, Elizen onaren alde eta gizakien batasunaren alde. Ezka diezaiogun jaunari. Herrietako arduradunen alde, beren ardurapean bizi oparoa eta bakezkoa izan dezagun. Ezka diezaiogun jaunari. Era askotara behartsu direnen alde, bereziki ongizatearen gizartean planeta zaintzen, ez dugulako gosea jasaten dutenen alde. Ezka diezaiogun jaunari. Piztueraren itxaropean, hil diren gure zenide eta adizkideen alde. Jainkoak bakezko atxedena eman diezaien. Ezka diezaiogun jaunari. Jainko jauna,
zuk erakutsi diguzu maitasunean duela legeak bere oinarria eta betetasuna. Entzun zure herriaren otoizak, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Eukaristia honek Jauna garbi gaitzala eta berritu, eta zure nahia betetzen dutenentzat izan dadila betiko sariaren iturri. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gorra bihotza, eskerra jangoiko gure Jaunari, egoki da bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, Jauna eta guzti zantu, jaingoikoa guztidun betireko horri Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Miragarria da, berak pazko misterioaz egin diguna. Pekatuaren eta heriotzaren menpean bizi ginenok, bere ospederrera deitu gaitu. Eta orain hau dugu izen, jatorri hautatu, errege apaizgo, enda santu, eta zeuek aukeratuko herri. Horrela, ilunpeetatik zure argi zoragarrira deitu gaituzunok, zure egintza harrigarriak nonai zabaldizagun. Horregatik, aingero eta goi aingerokin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Agun aingerurekin, zeruko kanta ederrena, santua, santua zera, jangoiko gure Jaunonena. Zerutan horrak gorezen dute, gorezen zure Jaunena. Osana zuri zeru goietan, osana gorapena, benekakua orain zabeti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana gorapena, benekatua orain zabeti gure gana datorrena. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien. Zanez, hartzazue eta edan guzio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarian zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin nezela. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leomurita Santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Lizgizon gutekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritzi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Duatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoan guzti horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, eman guzuka, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunen, barkatzen diegun ezero. Ez gaitzazu txitentan gian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari pakea mamotasuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, emaio zure pakea ekarri.
Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa. Bakea. Hona hemen jangoikoaren mildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira behituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun notoiz. Zeruko gia eman diguzu janari jauna, egizu, egiazko biziaren iturriak bila dizagula beti. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Berenka zaizatela jangoikoa guztiduna, Aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakea. Eskerrak